Itzen diote etxengabe, denbora gehiagira gaudela, bidean alien biak daudela, ta ikintzeko garaiz gaudela. Ez dago aririk, mugi ezin denik, ez da Euskal Herririk, galdurik, semea alabarik, kartera batean, utziko duen. 152 euskal preso daude espetxean, eta 20 euskal herritar inguru ieslari eta deportatu artean. 13 urte ondoren salbuespen legeak indarrean jarraitzen dute ordea. Terrorismoaren kontrako estrategiara bideratutako legeek, orduan ere euskal presoak modu bidegabean zigortu baitzituen ere, are ageriago ikusten da lege horiek egun adierazten duten salbuespena. Duela gutxi, salbuespen lege batekin amaitzea lortu badugu ere, oraindik indarrean jarraitzen du salbuespen auzitegian entzutegi nazionalak, edo bizi osorako espetxe zigorra ordezkatzeko sortu zen 7/2003 legeak. Eragile sozial eta politikoen, sindikatuen, alderdien eta gizartearen ardura da oro har, etorkizunera begira jarri eta salbuespenekin amaitzea, sufrimenduarekin amaitzea, gatazkaren konponbideari aterabide integral bat eskaintzeko lanean aritzea alegia. Hori guztiagatik elkartuko gara urtarrilaren 11an Bilbon La Casillatik hasiko dugun manifestazioan.